Herritarrekin harreman zuzena izateko, Herritarrekin herrira izeneko proiektua jarri du martxan Gipuzkoako Aldundiak. Herria herritarrekin eraikitzea eta hauekin komunikazio zuzena bultatzea ezinbestekotzat jo du Martin Garitano Aldun nagusiak eta norabide horretan aurrerapausoak emate aldera sortu dute hain zuzen ekimena. Herritarrekin zuzeneko hartu emana behar dela sinisten dugulako. Eta horretarako Gipuzkoako herrietara egun osoko bizitak egiten hasi gara. Herria herritarrekin eraikitzeko ildo horretan, Aldundi honek hasieratik urrats ugari eman dituela gogorarazi nahi izan du Garitanok. Gaur aurkeztutako ekimenaren egitarauari dagokionez, dagoeneko egin dituzte lehen probak Asteasun eta Eskoriatzan eta bisiten arrakastari erreparatuta ekimena iraunkor bilakatzea erabaki du Aldundiak. Iruditzen zaigu interesgarria iraunkorra dala, ekimen hau, iraunkorki planteatzen ari gera egitea hemendik aurrera, eta desberdina da bai edukian eta bai forman. Alde batetik edukiari erreparatzen badiogu, herrietan egoteko beste modu bat ari gera planteatzen. Nolabait herrien eta herritarren egoera bertatik ezagutzeko modu bat, irekia dena, interesa duen orok parte hartu dezake herrian, eta guk guretzat balio handia izango du herriei aurpegia jarriko diegulako, ez? Hemendik aurrerako helburua mota askotako herriak bisitatzea da. Hilabetean bat bisitatuko dute. Lehenbizikoa Andoain izango da uztailaren 10ean, irailaren 19ean Elgoibarren izango dira eta urriaren 10ean Ormaiztegi eta Mutilo bisitatuko dituzte. Iragarri dutenez, azaroan eta abenduan ez da bisitarik izango, aurrekontuen inguruko bilerak direla eta. 2014ko egitaraua abenduan edo urtarrilean prestatuko dutela jakinarazi dute.